metodologia sortzea, zaiatzea efikazak izatea hizkuntza aldetik, eragina aldetik ez. Gauza bat da euskalduna izatea, izan, beste gauza bat da euskaraz egitea eta erosotasun batekin egin, eta hurrengoa izango litzateke eragin. Eta eragin hortan, tailer honetan azaldu dugu metodologia bat. Eta tresna batzuen bila, psikologiatik hartuta tresna batzuen bila, zaitu zen dugu antolaketa sortzea, agian ekintza arrakastatxoak egiteko izateko. Egun osoko tailer honetan, azkenien nik urten sentsazio bateaz, konturatzen zarela zure inguruen preokupazio bera dauen pertsona dauzela, dekien pertsona dauzela, eta orduen balizo izan dozte konturatzeko naiz batzutan, naiz eta giro euskaldun baten bizi, zelan jotzen dugun gaztelerara, eta orduen jente hori aktibatzeko eta eragiteko tresnekin uste dut. Ikusi izan dago izan eman saioen izan dago izan ikusti gora ezberdinik ez da, bat ez beda pozgarrize, ez dakian pozgarrize, ikusi izan jende ezberdinik konpartitzen dugu zen kezka batzuk, egoera batzuk, eta bente esan dira izan da egoera horrei zelan aurre esan erantzun egoera horrein edo tresna horrek, erreminta horrek ez ikusten azan.